veces buscamos amigos. Beno, artistak, orain ja zabor bilketa egin eta gero, dana errefusara bota beharrean aprobetxa dezagun eta murriztearekin batera orain birziklatuko dugu. Beraz, ikusten baduzue, hementxe, gauza desberdin daude. Adibidez, lata, paperak eta guzti, orduan, biratu, ideia zein izango da. Alde batean refusa jarriko dugu, bestean plastikoak eta ontziak eta beste batean kartoia. Nila aurreratu diezazueke, ziurraski gehiena hemen beteko dugula eta plastikoak eta ontziak izango dutela. Zuek ze uste duzu, Gero iruzkinetan animatzen bazarete idatzi.